Egunon, gogoratu errepasatu egingo ditugu arroka motak, haien sailkapena eta zertan erabiltzen diren. Arroka motak gogoratu hiru mota daudela, arroka sedimentarioa daude, badaude metamorfikoak eta magmatikoak. Arroka sedimentarioak normalean geruzetan pilatu egiten dira. Holan, normalean horizontalean edo kasu honetan etxanda agertu aldira. Arroka metamorfikoak gogoratu, hauek sortu egiten dira beti egoera solidoan. Bestelako harriak lurbarnean jarri egiten badugu presio eta temperatura handipean. Eta orduan sortzen diren eraldaketen gaitik, ba, arroka metamorfikoa sortuko dira. Arroka magmatikoak lortzeko behar dana da magma bat sortu. Harriak urtu egin behar dira eta gero magma likido hori solidotu behar da. Eta horrela sortuko dira arroka magmatikoak. Arroka sedimentarioekin hasiko gara. Arroka sedimentarioen barruan badaude hiru azpimota: detritikodunak, kimikodunak eta organikodunak. Detritikodunak hauek osatuta dauz beste harri mota batzuek elkartuta. Detritus izeneko hondarretatik sortutako harriak dira. Jatorri kimikodunak sortu egiten dira erreakzio kimikoen gaitik. Esaten da, sustantzian auspeatzeaz edo jalkipena sortu egiten direla. Adibide bat izan daiteke, kobazuletan agertzen diren estalaktita eta estalagmitak. Jatorri organiko dun arroka sedimentarioak izaten dira bizidunen ondarretatik datozenak. Ba, kasu honetan ikatza ikusi aldugu adibidez. Lehenengo azpitaldekoak ikusiko dugu orain, detritikodunak. Hoien barnean hiru mota ikusi dugu. Konglomeratuak, hau kasu hauetan detritus edo hasierako harrizatiak tamainoz neko handiak dira, badira areharriak, are tamainuko partikulaz osatuta daudenak eta buztinak. Kasu honetan jatorrizko partikulak edo detritusak oso txikiak eta finak dira, tamaino txiki-txikikoak. Areharria, dakizunez, baserri eta eraikuntzan asko erabili egiten da, adibidez. Beste arroka sedimentarioen bigarren azpitaldea. Jatorri kimikodunak. Bi adibide ikusiko dugu, gatzarria eta kararria. Gatzarria, gatza jalkitu edo auspeatu egin delako sortu egiten den harria da. Eta hau erabil daiteke adibidez, izotza ez eratzeko neguan, edurra edo egiten duenean eta zati txikietan autopista eta bideetan zabaldu egiten delako. Kararria, bigarren harri kimikoduna, hau adibidez oso ezaguna da, Altxarteko harrobiak dira eta badakigu bertatik ateratzen den kararria, adibidez, hormigoi egiteko erabiltzen dela, hau da, eraikuntzan oso erabilia da kararria. Jatorri organikodun arroka sedimentarioen kasuan bi adibide ikusi dugu, ikatza eta petrolioa. Biak jatorri organikodunak, ikatza izango da, antzineko basoetako zugaitzen enborrentatik sortua, eta petrolioa, itsasoetan zegoen planktonaren hondarretatik sortua. Eta argi dago, biak erabili egiten direla, adibidez, elektrizitate lortzeko, zentral termikoetan errez, edo sukaldatzeko, edo eta plastikoak lortzen dira. Bertatik, gasolina, ere, kotxeak eta bar mugitzeko, erabilera anitza daude bi hauenak. Beno, bigarren arroka mota ikusiko dugu. Harri metamorfikoak. Beno, hauek gogoratu. Egoera solidoan sortu egiten direla, presio edo eta temperatura handipean jarrike. Presioa baldin bada eragin egin duena, orduan zer gertatzen da? Mineralak xafletan, laminatan ordenatzen direla. Temperatura baldin bada eragin handiena duena, orduan mineralak berregituratu egiten da, eta kristal handiak eratu egiten dira. Adibidez, izango litzateke marmola. Bai, marmola eta arbelaz gain, badaude beste harri mota batzuk, ez dugu ikusiko guk, baina kuriositate moduan, harri hau begiratuta, zer uste duzue izen dela eragin eukiduena? Presioa
Ala temperaturak. Hirugarren arroka mota. Magmatikoak. Bi azpimota daude hemen ere. Izan daitezke harri plutonikoak edo volkanikoak. Plutonikoetan magma lurbarnean solidotu da astiro astiro. Beraz, denbora egoten da mineralen tamainoa handitzeko. Eta kristal ikuskorrak egongo dira harrik edo arroka plutonikoetan. Volkanikoetan aldiz, magma kanpoan otsitu eta berehala da solidotu egiten da. Ez dago denborarik kristalak eratzeko, ez dago denborarik mineralak elkartzeko eta sortzeko kristal handiak. Beraz, ez da ikusiko lako kristaltxorik. Eta segun mota desberdina daude, kaso batzuetan gas asko daukate harri hauek eta beste batzuetan ez. Segun nolakoa dan sumen jatorrizko sumendia. Ikusiko dugu zain adibideak izango dira. Plutonikoarenak granitoa, hemen mineral mota desberdinak ikusi egiten dira, ondo bereizten dira, eta volkanikoen kasuan basaltoa, nik homogenea da, hemen mineral askorik ez da bereizten, ez dago kristalik iaia, edo daudenak oso txikiak dira, eta pomesarria. Pomesarrian ere ez dago de kristalik eta gainera otzune pilua dago. Ez ez jakin zergatik dauden hainbeste utzune hemen. Eta bueno, laburutzeko hemen dago harrien zikloa. Harri sedimentarioak gerta daiteke urtzea temperatura ondipean jarrita, eta orduan magma sortuko da. Errealitate magma edo zein harri motatatik sortu alda. Eta magma hori otxitu egiten denean, solidotu egiten denean, harri magmatikoak sortuko dira. Harri hauek, gerta daiteke presio eta temperatura handipean eraldatzea eta orduan harri metamorfikoak sortuko dira. Errealitatean harri metamorfikoak ere harri sedimentarioetatik sortu aldira. Baina, bueno, eta edozein kasutan kanpoan baldin badaude edozein harri mota higatu eta garraiatu da sedimentatu alda, darduan detritusak sortuko dira. Eta sedimentu horietatik trinkotu egiten badira, da sedimentatu egiten badira, barri sedimentarioa sortuko da. Espero dut, gustokoa izatea bideo hau eta lagungarra izatea ikasteko. Gero arte!